Ekainaren 7an, 50 urte beteko dira Guardia Zibilak Xabi Etxebarrieta eta kokidea hil zuenetik, Tolosako Bentaundi auzoan izandako tiroketa batean. Urteurrenaren arira, Etxebarrieta oroitzeko ekitaldiak egiten ari da Etxebarrieta Memoria Elkartea, egunotan. Guardia Zibilak Etxebarrieta hil zuen lekuan, ura oroitzeko plaka bat eta Jorge Oteizaren eskultura bat daude egun. Leku horretan, Etxebarrieta oroitzeko egindako aleginak asko izan dira, Jesus Maria Agirre Euskal Memoria Fundazioko kideak azaldu duenez, baina baita omenaldi horiei jarritako trabak ere. Ni gogoratzen duena, ja nahiko urruti gelditzen da dena, baina orain dela 40 urte, 1968an 10 urte bete zirela, eta hemen konzentrazio bat aurkeztu izan eta organizatu izan. Jende multzo bat etorri izan honea eta polizia iritsi izan konzentrazio hortara eta egin zuen dispersatu. Jende guztia ferrokarrilaren biak eta zeharkatu eta mendialdera eskapatu izan jende guztia. Baina tiroka ibili ziren eta bat hemen begia galdu zuen pelotazo batekin, izena eta guzti badakigun orzan, Gurrutxaga bat. Eta egun hortan, arratsaldean berriro konzentrazio bat izan zen Tolosako udaletxeko plazan, eta Telesforo de Monzón eta Miguel Castells nik gogoratzen dut oso ondo nola hitz egin zuten udaletxeko balkoi nagusitik. Eta gero berriro etorri izan, nik ez dugu horatzen ja polizia zala edo Guardia Zibilak, eta berriro dispersatu, tiroka eta ala ibili ziren. Hori izan zen, orain dela 40 urte. Eta gero urrungo urtetan, hemen konzentrazioak eta plakak jartzen joan izan du dira, eta Guardia Zibilek kendu egin dute. Gogoratzen dugu behin plaka bat ibaian botata azaldu izan ere bai. Eta batzuetan errekuperatu dira plakak, azkeneko plaka gordeta daukago, gordeta dago. Incidente honen inguruz, Oteizak aurkeztu zuen monumentu orain jarrita dagoena. Nik ez deko horatzen zein zan bere helburua eta bere komposizion de lugar, baina bueno, hementxe dago. Nik uste ezala Etxebarrietari oroimenez.